Eta hemen daude Galder del Campo Gabon, eta ongietorri, Itziar Nogueras Gabon, eta ongietorri, Estitxu Garai Gabon, eta ongietorri, eta Joseba Barandieran, eta Adrian Zelaia Gabon Bostoi, ongietorri, mila esker hemen izateagatik, iruditzen balen bazaizu Iñaki Dorronsorok esandakoetatik hasiko gera gaur, agian, zer horri, Adrian Zelaia, zer iruditzen zaizun izan ere, hildo garrantzitsu bat izango da eusko ikaskuntzarentzat ere Iñaki Dorronsorok esan digun bezala, ekonomiaren azterketa, enpresen azterketa, eta uste dut hori guztia edatu eta zabaldu eta egiten duten hausnarketa eskuartean daukagunean irizpide gehiago izango ditugula, baina ez da bera abian jartzeak baduela aparteko garrantzia. Oso elkarrizketa interesgarria egitu jat, eta konkretuki aipatzen duzu ekonomia ereduan, nik uste dut hori lotu daiteke, hain zuzen, daukagun hutsune struktural batekin. Alde batetik, Iñaki berak azpimarratu duen moduan, oso garrantzi handikoa da ekonomiaren esparrua gure etorkizuna proiektatzeko orduan, eta bezaletik ezagutzaren gestio, ekonomiarei buruzko ezagutza gestionatzeko alegin berezi bat garrantzi oso handikoa da. Zergatik, batez be, hori ditugun hutsunengatik, aurreko egunean epaitu gendun komunikabideen esparruan adibidez. Komunikabideen, zifra jartzeko, telebistan edo, eneko 90 Madilera begira dagoz. Madilen eta Espainiari buruzko albisteak, informazioa, eta barror, dago desoreka estruktural bat informazioaren aldetik bakarrik. Iritzi politikoak eta baina informazioaren aldetik hutsune oso namariak ditu. Eta gure etorkizun ekonomikoa, zuzen proiektatzeko orduan hori funtsezkoa da. Informazioaren aldetik, ikerkuntzaren aldetik, eztabaidaren aldetik, eta ziurazki hor, hutsune horiek ikusita esku ikaskuntzaren egitekoa garrantzi handikoa izan daiteke. Bai, Joseba Barandieran zer diozuzuk? Bai, bide bertsutik, esan du, proposamen konkretuak egarri nahi ditugu, gure mendeurrenean, lehen unetik, gizartetik abiatu da, eta epe luzerako eragingarri izango direnak, ez? Beraz, batez ere epe luzerako enfoke hortan, ikuste dut, orokorrean bizi gaituen gurpil zorontatik pixkat aparte, ona dela buru altxa eta pixkat luzerako hausnarketa horiek abiatzea. Galder del Campo, zaidezu zer azpimarratuko zenukenzuk? Ni oroar elkarrizketa oso interesgarria iruditu zait, baita Adrianek esan duen moduan. Eta bi ideia nagusi azpimarratuko nituzke, batez ere gustatu zezkidalako eta konpartitzen ditudalako. Hasieran bota dituen bideia izan dira. Alde batetik esan du autogobernua, zu galdetu diozu autogobernua, errealitate praktikoan egoera edo modu anitzetan aplikatu daitekela, eta hori egia borobila da, ezta? Eta gero, urrengo ideia ere esan duena eta oso gustoko dudana da, gure herrian ere aukera bat dela, ezberdinen arteko kontsentsu eta eztabaiden artean akordioak lortzea, eta geurean aplikatu dezakegula eta momentua daukagula aurrerantzean. Ez dela arazo bat, aukera bat baino. Aukera bat baino, hori da, bigarren ideia. Bai, Itziar Nogueras. Bai, niretzako ere, lotu nahi nituen bi ideia edo aipatu du hasieran aldaketa kulturalarena, eta nik uste dut elkarrizketan zehar niri nolabait iritsi zaidan mezu bada, ezta? Eta hori lotzen dut, gogoeta zabal eta interaktibo horretan egin nahi dan lanarekin. Hain zuzen ere, gogoetak berak, eramate zaitulako beste leku batera, eta ulertzen dut ikuspegi horrekin egin nahi dela oso garrantzitsua dian arlo oso zabal horietan gainera. Eta gainera, ulertzen dut, hori da nire ustez azpimarratzeko beste gai bat gizartetik, ezta? Nik uste horren beharra eta hutsunea handia dagola gure herrian, eta gure txikitasunean, gure mundu zorontan, nik uste sobran baino egin behar dela guretik, eta iritsiko gehan lekura, baina iruditzen zait alde horretatik Eusko Ikaskuntzak planteatzen duen lan hau, gogoeta hau, eta gainera nolabait, think tank moduan edo behintzat gizartetik, adituekin, noski, oso interesgarria, eta ez dakit, eta abia puntu gisa esatea irikia izango dela, eta kontrol nahi hori nolabait pixka lausotu behar dela, seguruna praktikan, teorian erresagoa da praktikan baino planteamentu gisa, uste dut ere azpimarratzekoa dela. Azpimarratzekoa dela, ez digatxu? Gauza asko azpimarratu dituzte jana.
Baina, nik azpimarratuko nuke 2018ra begira egiten ari diren lanketa hori, egia da Eusko Ikaskuntzak historian zehar oso garrantzitsuetan bere ekarpena egin duela, eta egiten ari diren lanketa hori 2018ra begira, berak aipatu du auzi asko eta herri honetan dauden erronka asko egia dela politikoa direla, baina oinarri tekniko bat edo ikerketaren bidez oinarri hori jarri nahi zaiola eta etorkizunera proiektatzerakoan noski beharrezkoa da politika ere ikerketan oinarritzea eta benetako hausnarketan oinarritzea. Hortaz, animatzea, gertutik ezagutzen dute euren lana eta badakit lanketa txukuna egiten ari direla jada, eta jende asko dagoela honetan lanean, beraz, espero dugu 2018an zoza handia proposatzea. Espero dugu 2018a baino lehenago hausnarketaren batera esku ardera iristea eta egiten ari diren lanaren inguruan guk ere ikusi ahal izatea eta begi bat jartzeko aukera izatea. Ezagutzaren gestioa aipatu duzu, Adrian Zelaia, eta sarritan aipatu izan duzu zure ustez ze garrantzizkoa den Euskal Herriari begira eta Euskal Herrian ditugun erronkei begira ikerketa eta garapenaren inguruan ze inbertsio egiten diran eta ze bultzada eman behar zaion arlo horri. Orain arte, azken hilabete eta urteetan 2011 garren urteko datuak dira eskuartean ibili ditugunak, 2013 garren urteko datuak kaleratu direla uste dut, eta hori errepaso bat egitea ere komeniko litzeguke une honetan. Bai, batez be, gure ikuspegitik datu hauek bereziki interesgarriak direlako. Zuk esan duzu moduan, ikerketa eta garapenean egiten den esfortzua oso referentzia zuzena, eta igual nabariena da herri bakoitzak duen maila teknologikoan edo etorkizun teknologikoan gehiago seguruke. Hor ikusi egin duen, batez be, Europako herrialde aurreratuak Txinarekin zeran neurri batean atzeratuta geratzen ari dire, esfortzuaren aldetik. Ez maila teknologikoa ondino, baina esfortzuaren aldetik. Egiten duten inbertsioaren aldetik. Hori da. Eta gure burua konparatzeko orduan oso importantea da zer referenteak hartzen diren. Hau da, helburuak finkatzeko orduan, jakitea gure burua zerekin konparatu hori funtsezkoa da. Eta hor, utxune oso nabariak izan ditugu herri honetan, igual oso triunfalista izan gara arlo batzutan, orduan jarrera eta kokapen realista bat izatea funtsezkoa da. Horrek eskatzen dugu, gurekin homogeneoak diren lurraldeak hartzea erreferentzia moduan. Etengabe gabiltz Euskal Herria konparatzen, lehen batez be, Espainiarekin edo Espainiaren bataz bestekoarekin, eta orain, gerota gehiago, Europar batasunaren bataz bestekoarekin. Hori, arlo batzutan, arlo instituzionaletan edo baliogarria izan daiteke, baina arlo ekonomikoan gutxitan. Eta zeintzu dira, gure abezelako herrialdeak zuk esan dezunera homogeneo horretan kontuan hartzekoak? Horretarako, nolabait, kontzeptu politikoak baztertu behar ditugu, eta pentsatu behar dugu gure dimensioaren aldetik, konparagarriak direnak dira edo eskualdeak, erregioak, Europako erregioak, NUTS-bi, erregioak konkretuki, gurea bezalako erregioak direnak, edo estatu txikiak, edo estatu oso txikiak. Baina, erregio horik ikusita, ez dakik grafikoa da. Bai, grafiko batzuk prestatu ditugu, datuak ikusi alizateko eta datu horiek argiago geratu daitezen, eta bertan ikusiko ditugu, hortxe dauzkazue, eskualdeak, eta eskualde horietan egiten den gastua. Kontutan hartu, erkidego autonomoan, gero ikusiko dugunez, 2 inguruan gagozala kokatuta. Hor ikusten ari gara, beti izaten dugu, Europar batasunaren bataz bestekoaren inguruan gagozala, 2 inguruan, eta oso jarrera zurazki triunfalista hartu dugu horren arabera, baina Europa oso handia da, mota guztietako erregiak, mota guztietako eskualdeak, turismoan, zerbitzuan, industrian oinarritzen direnak, baina ikusten badugu, erregio aurreratuak, erregio industriala aurreratuak, egoera oso diferentia da. Eta hemen ikusten dugu adibidez, zenbat erregioetan, zenbat eskualdetan, 20 baino gehiagotan, 3 baino gehiago inbertitzen da dela. Gu 2an, Europa batasunaren bataz besteko 2an, baina hemen 3 eta 4 artean hauek guztiak dago, 20 inguru. 20 inguru eskualde industrial. Gero ikusiko gu, 4 baino gehiago, 4 baino gehiago, hainbeste eskualde també inbertitzen dela. Orain ikusiko dugu 4 baino gehiago inbertitzen da horietan, hortxe daude? 10 inguru, 12. Eta gu jarri genuen helburu bezala, ez da jarrita duela 3 iristeko
Irura. Irura, ez da. Claro, hori etengabe jarri da, eta etengabe astu da. Eta iru zan erreferentzia, baina nila aspaldiko, eta ez geha iritsi... Bueno, baina gauza da helburua jartzea, eta gero heltzea, ez da. Ja. Baina momentu honetan ez gabilzazten, eta alderantziz gabilz beruntza, azken urtetan. Eta gero beste grafiko bat ere prestatu dugu. Bai, 4 eta 5 artean, zenbat eskualde dauden, eta baita ere, 5 baino gehiago, dabilz inbertitzen, 3 eskualdetan ari ez. Eta horre ikusten dugu, erkidego autonoman 2 orain gutxiago, baina, orduan 2 inguru. 2013ko datuak dira hauek, 2,12. Eta Nafarroan gutxiago. Erkidego autonoman apur bat jaitzi gara, baina Nafarroan asko jaitzi da krisialdian zehar. Hori antzeko zeo zerretatzen aia, larriago Nafarroan. Krisialdiak ikutu ditu zenbaki hauek, naiz eta oso sarri esan izan dugun krisialdietan ere kontu berezia izan beharko litzaiekela kontzeptu hauei krisitik ateratzeko garaian herrialdean non kokatua egongo den ikuste aldera. Ze krisia bardina izan da estatu guztietan eta batzuk esfortzu bereziak egin dituzten zuzen ikerketak. Baina krisia berdina izan da ikusi ditugun estatuetan guztietan zentzu horretan ere homogeneoak dira, ze hor lurralde, herrialde, hiriburu, inguru ezberdinak ikusi ditugu. Segun zarekin konparatzen duzun. Gizartean, nik batez ere, gure realitatearekin. Gure krisialdia oso gogorra izan da langabeziagatik batez be. Eta industrian eragin zuzena eduki dugulako. Baina ikuspegi finanziero edo ikuspegi presupuestarioan aldetik ez. Gure egoera presupuestario oso orekatu izan da. Gure egoera finanziero oso orekatu izan da. Gure erakunde finanzieroak oso sasuntzuak. Gure sorpetze maila oso bajua da. Europa mailan aztertzen badugu, gure egoera alde horretatik privilegiatua izan dela. Hau da, eduki ditugun tresnak krisiari aurre egiteko edo krisiaren ostean hobeto kokatuta egoteko oso eskualde gutxi eduki dituzte Europan. Eta zergatik iruditzen zaizuzuk gaudela gauden tokian? Nik uste dut ez dugula izan gaitasunik diagnostiko egoki bat egiteko. Eta etengabe mugitu gara, horreko egunean esan gonden moduan, mugitu gara Espainiaren beharren arabera. Eta hemen egon diren eztabaida ekonomikoak Espainiaren eztabaida ekonomikoak izan dire. Bai lan erreforman, bai aurrezkigutzen berregituraketan, bai neurri presupuestarioekin austeritatea dala eta dana izan da Espainiarentzat prestatutako neurriak hemen eztabaidatu. Ez da egon besterik, hemen egon behar ginen urte guzti hauetan hitz egiten inbertsio produktiboaz, teknologiaz eta prestakuntzaz. Argi eta garbi. Eta egon gara, beti Espainiaren elkarrizketan murgiluta, baina ez gizartean, klase politikoan, helburu politikoa finkatzeko orduan, eta oso asunto larria izan dela, eta da ondino. Joseba, bat zatoz Andrianekin. Bai, guztiz bat nator, eta hor pixkat ikusten baldin badugu ehundik 2 maila hortatik, helburu jarriko bagendu, helburu haundina bezala, 400 iristea, horrek esan nahiko luke 1.200 milioi euro gehiago bideratu beharko liratekela urtero ikerketa eta garapenera, ez? 1.200 milioi euro da gutxi gora bera egungo autonomia erkidegoko aurrekontu publikoaren 110. Esan nahi du, beste nonbaitetik 110 kendu beharko da hortara bideratzeko, edo zerga zama handitu egin beharko da hori egin dain, zelehendik 102 hori eta 101,8 hori Nafarroaren kasuan, lortzen ari gara beste herrialde batzuetan, baino sektore publikoaren partaidetza txikiagoarekin. Hau da, hemen, enpresek egiten duten ekarpena erlatiboki handiagoa da beste toki batzuetan baino, ez? Beraz, seguru asko sektore publikoaren aldetik dago hor bultzada handiagoa eman beharra. Bai, zerbait gehiago erantzun nahi? Iruditzen zait daudela funtsezko ariketa bat nator erabate Adrianek planteatu duen horrekin askotan joera daukagu Espainia hartzeko erreferente moduan eta konparaketak Espainiaren arabera egiteko, eta azkenean proiektatu nahi badugun ora iritsi nahi dugun, konparaketak ere norekin egin, eta uste dut Iñakik ere aipatu duela elkarrizketan, Iñaki Dorronsorok, herri txikia garela eta eredu txikiak erartu behar ditugula kontutan, eta hemen ekarri digun adibidea erregiona izan da, eta uste dute oso ariketa beharrezkoa dela, ere ikusteko, aurkezten zaizkigunean ere kopuruak zenbat inbertitzen den ikerketan eta garapenean eta bar, uste beharrezkoa dela ere euki zerekin konparatu eta zeri heldu. Herritarrok azkenean, datu ekonomikoak askotan aztertzeko behar ditugu horrelako konparaketak. Ni gehitzeko da komentario txiki bat, iruditzea edalako perspektibarekin jokatuta hemen alderdi hori izugarri bultzatu dela zorionez eta
gehien bat izango da, kezkagarria da, estankatze hau, baino orduan heldu beharko litzaiokela berriz, leno ere eman zaion bultzada, hori uste dut hortan nahiko garrantzitsua izan dela aurrek urtetakoa berriz ere berreskuratzeko, zalantzari gabe hori delako bidea, ikerketako inbertsioan. Titxuk esan dugu momentu batean berak esperoko zituela aste honetarako, beste botere batzuen aldetik mugimendu batzuk guk agian detektatu ez ditugunak. Zuek detektatu dituzuen mugimendu horiek erabateko edo besteko gobernuak bultzatzeko? Bueno, egia esan ibe, harrituta egon naz, zelako lasaitasunez hartu dan prozesu guzti hau arlo ekonomikoan. Mugimendu batzuk egon dire Europar Batasunean. Batez ere azken momentuan, baina mugimendu gutxi batzuk. Eta Espainian barruan... Zetan keratako mugimenduak izan dira? Mugimenduak presionatzeko, behin-behineko egoera honekin amaitzeko... Batez ere hasieran, ez da, Adrian? Eta gero defizit dala eta, presionatzeko defizitarekin zer egin behar dan, edo gobernu hau, edo urrengoa, edo kontestu horretan. Baina hemengo eragileak, Espainiako eragileak oso lasai, baita ere batzutan deklarazioak egiten, ez dala horren beste gertatzen, beste hauteskunde batzuk badagoz, eta horrelako adierazpenak egiten. Apur bat harrigarria izan da. Ziurazki hori lotuta dago bebai, oraingo estatuak duten eginkizuna mugatua izatearekin. Hau da, kompetentzia asko Europan daudelako, azkenian krisia orokorra da, hemen egiten dan, ez dan egiten importantia da, baina neurri batean. Nik uste edo zein kasutan oso auzitan uzten du orduan, ez dakit sistema bera, ez da, ez palin badu zertako balio, joan gaitezke oso muturreko eta oso populista izan daitezken mezu, oso arriskutsu batzuetara ere, bai? Baina bitartean, gertatu dana kanpainan zehar da, gero eta korrupzio kasu larriagoak, ministroak, eta azkenean horrek ere izugarri markatu du. Baina nik espero nuen are gehiago markatuko zuela. Esan nahi zut, momentu baten peperi hainbeste kasu agertzen zitzaizkion, eta nik uste nuen desgastea ere politikoki eta negoziazioetan horrek ekarriko zuela beste desgaste bat, inkluso peperen baitan. Dimititu egin du eta erdiaztuta bezala dago, ez da? Bai, dago pixka bai. Amortizatuta bezala, dimititu zuen eta ez da. Nire okan susmoa da, botere ekonomikoak hauteskunde errepikapena ez duela hain begitxarrez ikusten, pentsatzen duelako PP eta Ciudadanosen aukerak gora egingo duela. Eta nola alako gobernu ez egonkor eta ahul bat baino, seguruago ikusten duela bere burua hauteskundeak errepikatu eta PP eta Ciudadanosen. Abstentzioak kalte gehiago egin diezaiokelako igual eskerrari edo desmotivazioa hortik etor daitekelako. Ni esan nahi nuen, Adrianek lehen aipatu denaren arira, eta zuk orain aipatu, Josebak aipatu duzenaren arira, arlo ekonomikoan egia da, laixaitasuna handia ondela, eta ez dela egon kataklismorik, ez? Oso baretasun eta nahiko, defizitak enduta, baina nahiko geunden hildotik jarraitu dugula. Baina ni pentsatzen dut, eta duela biegun entzuten nuen egindoz ministroak esaten zuen, egia da, ekonomia arloan Espainia gobernu barik, edo funtzio eta, nola esaten da, jardunean gobernu batekin, ekonomia nahiko ondo dijoala. Baina ikusi behar dugula, hilabete hauetan, agian aukera galdu asko izan ditugula. Hau da, aukera galduaren valorazioa, aukera galduaren valorazioa, ere aukera galdu batzuen valorazioa egin behar dugula. Dauzkagu kontu batzuk oraindik ere aipatzeko dauzkagunak, adibidez, Mercadonak Bilbon lehen denda zabalduko du bihar, Joseba Barandiaran? Bai, ala irakurri dut, dagoeneko Euskal Herrian Nafarroatik edatu zen, eta Bizkaian baditu Bizpairu denda, eta Araban ere zabaldez dituen batzuk lehenago. Akaso manezidu azpimarratzea batez ere, Euskal enpresa handi batek eroskik, izan duelako berregiturak eta handi bat, eta badirudi aurten galerak atzean utziko dituela eta bar, eta esanak esan, Mercadona Nafarroan zabaldu deneinan, hala ere eroskik lortu omen du, bere salmentak esateko Nafarroan handitzea, eta badirudi horlei handiagoa izango dela sektore horretan, eta akaso galtzaileak edo Mercadonen aurrean beste batzuk izan daitezkela, baina egia da, sektoreak berregiturak eta handi bat bizi izan duela krisi garaian, eta harretaz deitzeko sektore bada, batez ere lanpostu asko mugitzen dituelako, denda horrek berak 40 lanpostu sortuko ditu bihar Bilbon. Bihar Bilbon, bai. Ikusi dugu beste baten bate zabaldu denean, zer nolako
arrakasta sortzen duen persona batzuren artean, aipatzen dira, ez da, produktu batzuk. Bai, baina horre gakoa da posizionamendua, eta nik uste dut Eroskik urte luzez akatsa egin duela horretan, azkenean Eroskik bertako, ez dut esaten Euskal Herritik kanpo, esaten dut Euskal Herrian bertan, Mercadonaen aurrean eduki dezakeen balio erantsia izan daiteke, azkenean bertakoa izateak besteak beste, bertakoentzat daukan garrantzia hori beti ere kalitatearekin lotuta. Uste hori oso edatuta dago. Eta azkenean urte askotan prezioaren lehia horretan sartuta ere, nik uste dut ez bakarrik Mercadonarekin, ere beste supermerkatu batzuekin konparatuta, galdu duela pixkat aurretik jendearen buruan zeukan posizio hori. Gero uste dut orain bere publizitatean berreskuratzen ari dela eta horra jotzen ari dela nabarmen, baina azkenean ikusi behar dugu ereduan ere eta bultzatzen eta publizitatearen bidez noski hori ere bultzatzen da, ze konsumo mota nahi dugun bertan, ze gauza lehenetsi nahi ditugun, eurek ere euren produktuekin apostu egingo badute, azkenean trazabilitate baten alde, bertako produktuen alde eta eskaintza hori izango den, azkenean horrek era berean, eurek ere salbatzen ditu kanpotik datozen, bai Mercadona eta bai beste kate handietatik. Eta uste dut hausnarketa hori badagoela, gero hemendik kanpo lehiatu dadila nahi duen posizionamentuarekin, beti ere espadira oso kontrasarginkorrak, baina uste dut hausnarketa hori egindala eta itzuli dela horra. Bai, Adrian. Bueno, bai, horrekin lotuta azterketa ekonomikoa lotu lehik, esango dut, Eroskiri gertatu zaio, egin duen edapenaren ondorioz, filialetan izandako galera handi horren ondorioz, nolabait enborrabe ahuldu egin dauela, patrimonialki eta. Orduan, ziurazki ez dago Eroski edo ez ditu momentu honetan behar dituen errekursoak enborrori babesteko, inbertitzeko eta sendotzeko. Orduan, erlojuaren aurkako lasterketa baten sartuta dago. Alde batetik dabil, behar bezala, salmentak oso bizkor egiten, filial, rentableak ez diren filial horien salmenta, baina oso bizkor egin behar ditu, nolabait, rekursoak lehen berriro inbertitzeko jatorrizko enbor horretan aurre egin ahal izateko Mercadonaren mehatxuari edo beste erronkei. Eta gaurko azkenik CIE Automotive buruz hitz egin behar dugu. Euskal multinazionala, bera ere multinazionala den Dominion filiala burtsaratuko du bihar? Bai, oraindik ez dugu ikasi izen hori naturaltasunez esaten, baina benetan Euskal enpresen artean arrakastatsuenetakoa da, oso handia egin dena. Garai batean Zaldibarren eta Egaña eta Azkoitian afora ziren batuketa hartatik sortu zen, eta benetan jende honek lortu duen hazkundea eta mundu mailan gaur egun duen edapena harrigarria da. Hitz egiten ari gara, urtean 2.500 milioi euroren salmentak izango dituen enpresa batez, eta orain egin duena da, bere adar bat, filial bat, 500 milioi saltzen dituena urtean, pentsa ze kopuru diren, eta dozena bat herrialdetan sale erosketa dituenak, bursara aterako du zatitxo bat, ez? Nahiko negozio berezia da, azken finean zerbitzuei oso lotua, zerbitzu teknologikoak, energiari lotuak, salmentari lotuak, ez da erresa ulertzen kanpotik behintzat zehazki zer egiten duen, baina 500 milioi saldu eta 45 irabazteko kapaz baldin bada, ez da edo zer gauza, egoitza Bilbon dauka, zorionez, aginpidea eta zuzendaritza ere bai, eta nik uste dute pozik eta begiratzeko kasu horietakoa dela, ez? Beti galerak, itxierak eta ari garen honetan, azpimarragarria. Azpimarragarria eta begirik kendu gabe, jarraituko duguna. Adrian Zelaia, Gabon, mila esker gurekin izateagatik, Joseba Barandiaran eskerrik asko, ez etxu garai, mila esker, Itziar Nogueras eskerrik asko, eta Galder del Campo, mila esker gurekin izateagatik. Jaun Andreok, mila esker zoi ere gurekin izateagatik, honetan aste arte honek eman duena, bihar arratsaldean 4 pasatxo izango dira, eta ordu hortan jango dugu besteak beste Espainiako gorteetarako hauteskundeak egingo diren, edo ez diren egingo, eta izango dire beste 11 kontu azpimarratzeko modukoak, eta orduan ere azpimarratzeko prest izango gara. Bihar arte guztiei.